Kaixo, 17. egingo dugu, ariketa honetan daukagu etekina dela horrenbestekoa, daukagu azido nitrikoaren ezaugarriak bereziak direla, eta ematen digute gainera azido sulfurikoaren konzentrazioa. Ikusi hemen horiz markatuta daukadala. Konzentrazioa esaten digutenez, esan nahi du 1350 gramo solutu daudela disoluzio litro batean. Solutu, disoluzioa, konzentrazioa delako. Ez nahaztu mesedez dentsitatearekin. Vale? Bueno, hasten gara. Azido nitrikoa, HNO3, presta daiteke sodio nitratoa, NaNO3, eta azido sulfurikoa, H2SO4, erreakzionatuz, sodio sulfatoa, Na2SO4, ere lortuko dugu. Hau da gure erreakzioa. Orduan, idatziko dugu lehendabizi erreakzioa. Beraz, eta doitu. Nik hemen daukat idatzita, eta orduan gelditzen da horrela. 2 sodio nitrato gehi 1 sulfuriko ematen duela 2 azido nitriko gehi 1 sodio sulfato. Hemen daukat etekina gerorako. Vale? Beraz, orain molen erreakzioak idazten ditugu, masa molarrak, masak, eta egiaztatzen dugu dana ondo doala. Masa kontserbatu egiten da, beraz guzti hau ondo dago. Eta orain hau da araua. Honek agintzen du gure erreakzioan. Ikus dezagun. 10 kilogramo produktu hauek, bai, dira errealak. Hau da, etekin honetan, 170 esan nahi du 100 gramo teorikotik 70 gramo errealak direla. Edo 100 kilogramo teorikotik 70 kilogramo errealak direla. Ala, 100 mol teorikotik 70 mol errealak direla, ala 100 litro teorikotik 70 litro errealak direla. Vale? Porzentai hau aplika daiteke masa unitatetan, hau da, kilogramo, kilogramo, gramo, gramo, miligramo, miligramo, volumen unitatetan, litro, litro, metro kubiko, mililitro, mililitro, ala mol kopuruetan. 100 mol, 70 mol. Vale? Hori mesedez grabatu betiko. Vale? Hemen etekina beti emango digute porzentaian, baina gu badakigu dela masak, volumenak, ala molak. Beraz, lehendabiziko gauza litzateke jakitea 10 kilogramo nitriko hauek purutasun honekin, benetan zenbat nitriko purua den. 10 berlau gramo disoluzio, baina honen ezaugarriak zein da 163 dela purua. Hau da, 100 gramo disoluzioan dauzkagula 63 gramo nitriko. Beraz, benetan, puruak izango dira 6,3 bidera 10 gramo nitriko. Vale? Hemen purutasuna aplikatuta. Edo aberastasuna. Horrela lortzen dugu zenbat nitriko puru erreala, kontuz erreala dela. Vale? Ez da teorikoa. Eta orain honi aplikatuko diogu errendimendua. Vale, etekina da 170, beraz. Benetan lortzeko 6,3 bidera 10 gramo nitriko erreal, hemen aplikatzen dut errendimendua etekin hori, eta badakit 100 gramo teoriko direnean, benetan, errealitatean, lortzen ditugula 70 gramo errealak. Orduan, hauekin simplifikatzen dugu, simplifikatzen ditugu, eta daukagu 9.000 gramo nitriko teoriko. Teoriko hauekin juten gara erreakziora. Eta hemen bai daukagu 9.000 gramo nitriko, badakit nitrikoren eta sulfurikoaren arteko, masen arteko proportzioa hemen daukagula, bai? Orduan egiten dugu bider, 80, ikusten den, bider 88 gramo sulfuriko,
behar direla 126 gramo nitriko lortzeko. Gramo nitrikorekin simplifikatzen dira, onaino, hau ez ikusi, izango genuke zenbat gramo sulfuriko, eta orain, badakigu sulfurikoaren ezaugarria dela 1650 gramo sulfuriko H2SO4 daudela disoluzioaren litro batean. Gramo sulfurikorekin simplifikatzen dira, eta horrela lortzen dugu disoluzioaren ze volumena beharko genuke, disoluzio komertzial horretatik. 5,185 litro disoluzio komertzial horretatik. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.